zuten edoa, garbiketarako aproposan dira. Egon daitezela, garbiketakoak! ez izatera gutxerako erosoa, baina, eratze dure, zuntzat konponbidea dugu. Zara ikestela modeloak. Azkenik, zuretzat, ondo egiteko behar dut pijama. Zer daitezen modeloak. Zer txiki bateko zuzraia, erosotasuna benden etxalda, iak kilometro bezuen baten bila. Akozu bereko horrezion mundu baina, nauzeko batera, iurien atzera oso izkobera, amestera, amestera, Benguren modelo guztiak ikusita, norbaitek nahi du inbertitu gure enpresan? Gaukoan pertsona ospetsuak ezagutuko ditu. Disfrutatu ekitaldiaz.
erosi eta bota logikaz muga gaiarik du. Gehiagizko konstituzioa lur genetako baliabide naturalak agortu nahi da, eta ondorio berriak izan ditzake bai ingurunean, bai gizakien bizi baldintzetan. Bueno, ados zaudete zuen bizitzako egun guztietan maitatu eta errespetatuko zertela? Bai, Bai. Ilun, zuk beriantekin ezkondu nazu? Bai. Eina, zuk ilunekin? bai noski.
modan inguruan gaudenez, gaur handago karetan jugo geha, gaur egungo gaztei bere arropan prezioa taula galdetzen. Bueno, urrengo atortzea nahi, edozeinik gelditu ingo dio. Ei, barkatu, zer balio zure arropa? Zer balio, zer prezioaka? Superizarra, itanana. Zer? Zer da hau? Bueno, haber urrengoarekin sortea dugun. Oiba. Epa, barkatu, zer balio zure arropa? Ikoizu da pasora. Zer diotzu? Zer hostia? Venga, urrengoakin, nabel? Epa! Bai. Bueno, zer balio duzu arropa? Bueno, gorko zatia gogei, gatzak 30 eta lojoak 5.000. Andaigo gazteak, Bueno, urrengoaren beste aldera bat egingo dio. Ei, barkatu! Zu zer nahi duzu? Cristiano Ronaldo bidatzen duen tren batek aterpeatzea, ala lurrean euro bat aurkitzea. Zapatilla Adidas por Bambuni, Perchea Nike por Prada, eta galtzak Levi's. Zer demontre dago? Bueno, azkenekoarekin zehatuko gara, baina, barkatu, elkarrizketa hori buruz galdera batzuk egingo dizuzu. Bueno, A. Elkarrizketa hau gogoko du. B. Ez dut bat ere guztoko. C. Agian. D. Batzuetan. E. Bat txibi asko guztoko du. Azkena, aurreko guztiak zuzenak dira. E. Bale, norbaite bat daki zer den. Orain pasarelarekin joango gara.
zen bizigai